Denok ibiltzen gara bizikletan, baino ondo ibiltzen gara? Denok erabiltzen dugu kaskoak, baino onak dira? Eta zu, uste duzu ondari zarela bizikletan ibiltzen? Ez zara fidatzen eta seguruago egon beharko zenuela pentsatzen duzu? Bai! Baina ez dut kaskorik erabiltzen, ez zaiterako gustatzen. Beste kaskokin gaizki sentitzen naiz eta ez nago gustatzen. Ba utzi kasko horiek alde batera. Eta hemen duzu kasko 3000. Seguruago joateko, lase ibiltzeko. Ba, kasko 3000 probatu ondoren, utzade dezkit. Kasko ugari daude, baina 3000 bezalakoa inonez. No, kasko 3000 probatu ondoren, oso ondo sentitu naiz eta egia esan, kasko 3000 kaskorik onena da. Eta oraintxe bertan deitzen baduzu, bigarren kasko 3000 oparituko dizuegu. Berez, ordaindu behar da. Denak nahiko dute eduki. Kerrik asko kasko 3000, orain, askoz seguro gobilealko dut. Kasko 3000, erosi.